ongi etorri. Indarkeria sexistan inguruko eztabaida foro herritarrea. Eta, badakigu hitz egiteala, baina iruditzen zitzaigun izugarria berazgarria sortzia espazio bat nun arlo ezberdinetan, perfil ezberdinetan, ezberdinak ginen nok nartian, gai honei heltzeko, ez? Esan laike, legea oso integrala dela eta bere helburuak oso onak direla. Aurrerakoia da oso Europako beste herrialde batzuekin begiratuta eta zuk legea irakurtzen bozu, oso ondo dago. Bertzatzen dana da, gero horrek nola ze islada daukan eguneroko bizitzan eta eguneroko epaitegietan, ez? Gu txandan sartzen garenian, egoten gare 24 ordu txanda penalean, asistentzian, violentziako asistentzian, baina dauko gauza oso kuriosoa. Zu ezin zara egon indarkeria txandan, ez bazauz asistentzia txandan. Osa, esan nahi dau, zuk emakume bat atenditzeko txandan, turno normalian, egon bizara derrigor asistentziako txandan, eta horrek esan nahi dau, batzutan toketakatzula egotea emakumeari defendatzen, eta beste batzutan erasotzailea defendatzen. Hau da, ezin dozu egon bakarrik emakumearen txandan. Orduan, zui deitze hotzue eta adibidez atotzue. Goizoko 3:00. Te llamo de la comisaría de Zarauz, generalmente erderaz. Zarauzko komisaldegitik deitzen dizu, eta hemen daukat emakume bat. Hartze hotzazu, eta zuk lehenengo inbiozuna da, informatu inbiotzazu, ze egoeratan lehenengo inbiotzasuna da, entzun. Ze gertatu jakon, zer gaiti dauen hor, eta salaketa ipini behar baldin badu ero ez. Hor, oso importantia da gure lana. Ze salaketa jarri aurretik, berak jakin bidau, salaketa horrek ze eragin ekarri bihotzan. Ze hori da, tekla bat, emutu hotzazu intro, eta gero ja ez dau, eskape. Orduan, saiatzen zara, galdetzen zer gertatu jakon, eta, ertzantzari asko inporta jako, nahi dauen, aldentzen neurria edo ez? Aldentzen neurria oso importantia da. Ze aldentzen neurria eskatzen baldin badu, hurrengo egunien ja epaiketa badau. Eta ez baldin badu eskatzen, zabaltzen dira bakarrik diligentzia batzuk. Claro, aldentzen neurria emateko baldintza batzuk eman behar di, ez? Batez ere, emunbida gauza bat dala oso kuriosoa. Tiene que haber una situación objetiva de riesgo. O sea, ¿qué es una situación objetiva de riesgo? Zaten dotzazu, zuk bilurra daukotzu zure senarrak jokotzun edo mehatxuak egikarituko dituen, eta, ez, zuk esan baietz. Zuk esaten botazu fiskal batei, epaile batei, ez daukatula bilurrik zure erasotzaileari, ez daukotzu aldentzen neurririk. Automáticamente. Porque si no hay miedo, no hay riesgo objetivo. Eta hori ez da holan. Orduen, zuk azkenien zeitzen dozu, elkarrizketa horretan, zelabait adoktrina hau itzen dozu, emakume hori esateko, gauza batzuk, efektu juridiko batzuk lortzeko. Eta orduen hor desbirtu hau itzen da dana. Urte terdi horretan, ze gertatzen da? Prozesuaren erdian, emakume honek ez dauela nahi. Berak uste zauena sana, babes juridiko hori, ez da suertatu bera nahi izan duen boruen, eta denuntzia atzera bota nahi dau. Eta botatzen daue pilo bat atzera. Baina ezin dau. Zaitik hor dau fiskala akusazio batekin, eta dau epailea. Baina eske hori ez da txarrena. Salaketak entzen baldin badaue, dauko bi opzio. Bat da, hemen dauen artikulu bateri akogirutia eta ez deklaratzea, beti bere emaztea baldin bada, baina prozesu horretan dibortziatu baldin bada, eta epairik eta egunean, ja dibortziatuta baldin badau, obligatoriamente deklarau inbidau testigo moruen. Naiz eta denuntziak kenduta eduki. Eta gainera dauko obligazioa egia esateko. Igual momentu horretan ez dau nahi bere erasotzailearen kontraein. Eta hori asko gertatzen da. Gipuzkoa mailan, hainbat erakundek dakae tratu txar egoera bizi duen emakumeekin esku hartzeko eskumena, ez? Alde batetik dago Foru Aldundia, Eusko Jaurlaritza, eta gero daude udaletako oinarrizko gizarte zerbitzuak. Orduan, emakume batek bide desberdinetatik iritsi daiteke gizarte zerbitzuta. Edo bere kabuz, edo beste erakunde batetik bideratu izan dalako. Bai ertzaintzan konbisaldegitik, edo ambulategitik, edo beste erakunde batetik. Bere kabuz etortzen danean bi egoera eman daitezke. Larrialdi egoera baten egotia,
edo besteik gabe zita bat eskatzen dulako bere eskubideen berri jakiteko edo batez ere laguntza eskatzeko, ez? Denuntzia jarri gabe badaude baliabide batzuk emakumean eskura daudenak. Badibidez, arreta psikologikoa jasotzeko zerbitzua, arreta juridikoa emateko zerbitzuaren Maiderrek azaldu duna, behintzat epaia hasi baino, juizioa hasi baino lehenuko aholkularitza hori jasotzeko. Gero udal batzuk badituzte arreta zuzena emateko zerbitzuak, badibidez Donostian badago bat, Bilbon ere bai, eta bertan, emakume batek olako gora baten aurren aurkitza baldin bada, arreta integralagoa jasotzeko aukera aukitzen du. Gero, genero indarkerian biktimentzako diru laguntzak daude, Eusko Jaurlaritzaren eskumenekoa dira, eta orduan ikuste baldin bada emakumeak laneratzeko arazoa dazkala edo ez dula diru sarreraik egorai aurreiteko, diru laguntza hauek tramitatuten dira. Indarkeri matxista segianien hitz egiten, ez pentsatzea bakarrik askotan erakundetatik emakumeen papel asko biktimizatzen da, edo bada joera hori gehiegi biktimizatzeko. Dakigunean, leheno esan dan bezala, emakume guztiok jasate deula indarkeri matxista eta dana goeala jasotzaileak, ez? Eta hoi azpimarratzean etzako oso garrantzitsua da, bai politikak eraginkortzeako orduan, eta baitare tratu txar egoera edo indarkeri zuzen hori bizi izan duen emakumeei ere etzielako suposatuko olako estigmatizazioa, ez? Harrera etxeetan emakumeak badute aukera bere seme-alabekin bertara juteko. Inoiz pasatzen da normalian, behaien udalerritatik kanpoa joan behar dute, behaien egunerokotasuna puskatzen da, eta azkenean hor bigarrengo biktimizazio bat ematen da, eta askotan ez dute ez da erabiltzen baliabide hori. Tresna, erakundeak bai, gero eta tresna gehiago dituzte, indarkeri ziztei, genero indarkerian biktima dian emakumeai arreta emateko, eta dar, bai, daudela baliabide gehiago, baina ikusten da baita ere, horiek koordinatu beharra daola, ez? Ze azkenian Eusko Jaurlaritza laguntza batzu dazka, diputazioa beste batzu dazka, udal mailan beste batzu dazkau, eta horra ikusten da azkenian, hainbeste profesionalen arten eta hainbeste zen arten, badaola behar bat, oidana pixka bateratzeko. Feministok insistitze deu behin eta berriz, eske indarkeri sexista egiturazkoa da, eske strukturala da, beti horrekin gaude bueltaka, baina eske hori oso argi da, barneratu behar dugu, gugean hortatik hasita estatuak dazkan egitura guztietaraino indarkeria daola, bai modu esplizitu edo implizituago batean, eta helburu batekin daola, bai botere harremanak eta menpeko harremanak sortzeko helburuarekin. Beraz, ez da zerbait marginala, ez dira errealitate isolatu batzuk, ez dira zazpi eraildako. Bai, dala, supergogorra, dazkagu hor, zazpi emakume erailak, legea oso ondo egongo da eta osora aurrerakoia izango da gauza batzuetan, baina indarkeri mota bat bakarrik lantzen du. Bai, bitartekoetan berdina, 2008tik, indarrean dauen lege bat dakau, ez dakitzen bat baliabide dazkau, eta egoera berdin edo kerrago mantentzen da. Oain dela, 10 urte, ni bilgune feminista nitez lan, orain dela 10 urte zazpi eraildako genitun, eta aurten zazpi eraildako dazkau. Eta egoera ez da horren beste aldatu. Bai, gauza batzuetan aurrera indeu, baina egoera objektiboa esaten dan hori datuetan ez da horren beste aldatu. Bai, eta zer sortzen du gainera genero sistema bat, bai, sexu genero sistema bat sortzen du, eta emakume hori egokitzen dizkigu, bai, gauza batzuk, ezaugarri batzuk, eremu batzuk, funtzio batzuk, rol batzuk, bai, eta gizonei beste batzuk. Eta, hortan sartzean nola kristona izango zen, bietan geldituko naiz, bai, eta nik uste eragiten dutela zuzenean indarkeriarekin harreman erabatekoa dakaela, eta uste eta askotan ateratzen diane gaiak direla. Bata da beldurra, eta bestea izango litzateke indarkeriaren erabileraren legitimotasuna. Beldurra hori gainera pasibotasunarekin lotzen da erabat, eta horren aurrean guri defendatzeko autoridade hori kentzen zaigu guztiz. Bai, horrek zekartzeu, norbaiten salbazioa behar dugula. Bai, eta zein da gure salbatzailea? Gure aita, gure anaia, eta gure senarra. Indarkeriaren erabileraren monopolioa hortaz daka gizonak.
bai, haiei irakuste zaie, nola, bueno, mundua nola konkistatu behar duten, txiki-txikitatik ematen zaizkien baliabide guzti hoiekin, ez? Eta orea konkistatu behar dute, bai, gu konkistatu behar dugu, como mucho, gizonaren maitasuna, haiek konkistatu behar dute mundua. Bueno, bideo baten agertze zan, ez, galdera bat Maitena Monro egitezun, zatezun, berdintasuna konkistatuta baldin badago gutxi gora bera, bai, orduan zergatik jarraitzeu indarkeria egoten, ez da kasentzurik. Orduan zeite deu patologizatu erasotzailea. Hori egiten duena, eske eranda zeon, eske gaixotasunen badaka, eske tatati. Eta nik uste oso argi euki behar dugula ezetz. Bai, dala, hori egin nahi duen gizon bat dala. Eta hori egin nahi duen gizon matxista bat dala. Bai, orduan hori oso zuzen identifikatu behar deula iruitze zait. Bueno, hori da gure atal bat, bai, mugimendu feminista gaude, jardutegea, bueno, hortan da saltzen saiatuz eta hausnartzen eta, bueno, berdin zait, horrelako espazioetan eta beste batzuetan. Beste zeinetan eta guretzako ezinbestekoa den estrategia bat garatzen dela autodefentsa feminista. Autodefentsa feminista zergatik, emakumeak indarkeri sexistaren aurrean ez dugulako biktima pasibo izan nahi, bai, argi da, biktima gehala, bai, uste oso argi gehatu dela, baina ez dugu, hola, que nos pase así, ez? Baizik eta modu aktibo batean erantzun nahi diogu horrei, eta nahi dugu gure burua maitatu, gure burua zaindu eta gure burua defendatzen ikasteko prozesu bate izango litzateke autodefentsa feminista. Gure erronkak zeintzuk dira, batetik indarkeria desagerraraztea, bai, berdintasun egoera bate egotea, hori da gure erronka, gure asmo, gure nahi amets haundiena. Emakumeak babestea, zergatik oso babes gutxi daukagulako erasotzaileekin zer egin, da gure beste erronka haundi bat eta hausnartu behar deuna. Zergatik, zigorrezean batzuk ez deulako sinesten, kode penalean ez daudelako danentzako, ez? Zigorrak edo buelta emateko baliabideak, erasotzaile mota asko daudelako, baina kontua da, mugimendu feministatik asko zentratu galera normala den bezala emakumeekin zelare egin behar den, baina hemen protagonista nagusiak eta hori eragiten nahi dianak erasotzaileak dira. Orduan nik uste estrategia bat diseinatu behar dugula ere bai horrei aurre egiteko. Eta niretzako, eta hemen dagoen sala guztiarentzako edo gehienarentzako behintzat, zein da gure apostu eta erronka? Gaur egun aldaketa sozial eta politikoan gauden guztion artean, sinestea behingoz aldaketa hori feminista ere izan behar duela. Y hace unos cuantos años, allá por los años 80, empezamos a reflexionar el profesorado, algunas profesoras en educación, en qué medida, de qué manera y hasta qué punto estamos manteniendo y sosteniendo y reforzando el sexismo en la educación. Y analizando pues nuestras formas nuestras expectativas con respecto a las alumnas y a los alumnos, analizando los contenidos que transmitíamos a través de los libros de texto, los protagonismos que dábamos tanto en la historia como en las imágenes, como en los cuentos, y sobre todo también nuestras actitudes y nuestras formas de relacionarnos con ellos y con ellas, nuestra distribución del espacio, nuestra organización en el centro, y analizando todo eso llegamos efectivamente a la conclusión de que la escuela estaba reforzando, no solamente no estaba combatiendo, sino que estábamos reforzando el sexismo en la sociedad, ¿no? Sí que es verdad que tenemos un poder de transformación importante porque de hecho estamos influyendo en un grupo muy importante de personas y porque además están en un momento y tienen un potencial también, yo creo que la juventud tiene un potencial muy grande para transformar, ¿no? Yo creo que al mundo educativo nos toca hacer un par de cosas, ¿no? Una de ellas es en primer lugar, es llegar al origen de la desigualdad, es no quedarnos en las formas, llegar al origen de la desigualdad, llegar al origen del sexismo y llegar al origen de la agresividad y la violencia sexista. Y otra de las cosas que creo que nos tenemos que plantear son siempre preguntas, nos tenemos que preguntar, ¿somos o nos construimos? Puesto que si estamos en educación tenemos que saber si lo que hacemos es transformable, si lo que hacemos le achacamos a la naturaleza, ¿a qué le achacamos? Es decir, tenemos que plantearnos preguntas. ¿Somos o nos hacemos? ¿La mujer es o se hace? La violencia es innata
es natural, es aprendida. Si es aprendida, tendremos que pensar mucho sobre ello, qué está pasando, ¿no? Las personas nacemos sexuadas, ¿no? Pero la cultura nos adjudica unos roles de actuación, unos roles de intervención en el mundo, unas formas de comportamiento, y eso es lo que de alguna manera, estoy diciendo un poco rápido, pero yo creo que como es un tema que todos lo hemos tocado, lo habéis tocado alguna vez, eso es lo que se nos adjudica social y culturalmente, porque la cultura adjudica roles, la cultura adjudica formas de ver el mundo, y la cultura nos adjudica una manera de presentarnos ante el mundo y de ser. Y esto es lo que ha creado una desigualdad, porque no solamente hay una diferenciación de roles, sino que hay una jerarquización. Y desde hace muchos años el modelo, digamos, masculino está jerarquizado. Por lo tanto, los valores, los comportamientos, lo que es importante y las expectativas que se tienen hacia el género masculino se han colocado por encima de las expectativas y de los valores que hemos desarrollado o que hemos desarrollado las mujeres. De alguna manera, tu persona, tu actividad, lo que tú haces, tus capacidades, lo que tú desarrollas tiene menos valor. También nos preguntamos la pregunta, ¿la violencia es natural, es aprendida? ¿Cómo se aprende? La naturaleza nos dará unos genes, nos dará un temperamento, pero el carácter, nuestra posición ante el mundo, lo que seremos después y la personalidad, no la fragua ese material, sino todo lo que a partir de ese material trabajamos y elaboramos. Por una parte, aunque en realidad la palabra valores igual está demasiado manida, demasiado tocada y poco significativa, yo creo que sí que es importante retomar el tema de la educación en los valores. La educación en valores, que significa que analicemos esos valores que realmente hemos desarrollado todos y todas, esos valores que hemos desarrollado las mujeres y que muchas veces han sido menospreciados porque no son considerados importantes para el avance, pero sin embargo son importantes sobre todo para las personas. Sí, que tanto unos como otras hemos desarrollado una serie de valores, a veces distintos por nuestra experiencia, pero que entonces la solución está en integrar esto y en ver claro cuáles son esos valores y en ponernos de acuerdo, escuela y familias y personas, qué tipo de persona, qué tipo de sociedad queremos y qué valores queremos desarrollar, siendo conscientes de que esos tienen que ayudarnos a vivir mejor y a ser mejores personas.